Greban jarraitzen dute Osakidetzak azpi kontratatzen dituen garbitzaileek 85 egun daramatzate lanera joan gabe batzuek elak deituta. Eta LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK intersindikalak deitutako garbitzaileak ere grebara batu dira apirilaren 26az geroztik. Azken horiek kanpaldi bat antolatu zuten atzo Gurutzetako ospitalearen aurrean. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak berriz adierazi zuen lan baldintzak negoziatzea enpresei berei eta ordezkaritza sindikalari dagokiela, eta ez Osakidetzari. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan langatazkak izpide. Gehiengo sindikalak adierazi du grebaren bidez lan baldintzak Osakidetzako langileenekin homologatzea helburu duen ituna lortu nahi dutela. Aiera Durretak emango digu informazio gehiago. Osakidetzak azpikontratatutako garbitzaileek beste urrats bat eman dute lan gatazkan. 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten astelenean Gurutzeta ospitalaren atarian. Greban daude langileak elak deituta 85 egun daramatzate lanera joan barik, eta LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK intersindikalak deituta apirilaren 26tik grebara batu ziren beste hainbat. 5 urte daramate lanituna berritu barik eta Osakidetzak azpikontratutako garbitzaileen aldarri nagusia lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea da. Bere garaian baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek enpresekin eta Osakidetzarekin, baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela salatu dute. Garria eta lotsagarria iruditzen zaigu zuen jarrera. Urte bete baino gehiago irekita daraman lan gatazka baten aurrean. Osasun sailak beste alde batera begiratu du. Horrez gain, negoziaziorako borondaterik ez izatea leporatzen diote Osakidetzari, baina bien bitartean Osakidetzak dio ez dagokiola berari bereaz den pertsonaren lan baldintzak negoziatzea. Eta langileek argi dute prest daude protestak areagotzeko horrela jarraituz gero. Sindikatuen aldetik, elaren eta UGTren sinadura besterik ez du izango Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmen berriak. Duela egun batzuk, LABek gogor kritikatu zuen bi sindikatu horiek adegirekin hitzartutakoan eta espresuki aipatu zuen elak Gipuzkoako patronalarekin aliantza duela, gaur dira ituna sinatzekoak. Gipuzkoako metalgintza! KPIa ez da bermatzen soldata errealetan, patronalak duen orduekiko malgutasuna ez da ikutzen, 9. artikulua, lan osasunaz ez da ez hitz egiten, eta ordu jaitsiera simboliko bat besterik ez du jasotzen. Bilbotik eta Bergaratiko oinez Gasteizera 1.080 euroko pentsioa eskatzeko atzo eguerdian abiatu ziren pentsiodunak eta ostegunean iritsiko dira Gasteizera. Beste martxa bat gaur hasiko da Agurainen. 3 zutabeak Gasteizen helduko dira etzin, Carlos Lehena plazan eta handik manifestazio bat egingo dute. Autobusez joandako pentsiodunak batuko zaizkian.
Bestaldetik, gaur hasi da Munduko Bankuaren Kongresua Barakaldoko beken eta aurkakoek ekin diete protestei. Innovate for Climate izenburupean Munduko Bankuak hainbat aditu elkartuko ditu klima larrialdiaz aritzeko. Goiz honetan esaterako ekintzaileek errepidea oztopatu dute beken aurrean ikusi. Landa eremuari eta naturgunei eraso egiten dieten azpiegitura handiak arbuiatzeko eta eraikitzari utz diezaiotela eskatzeko manifestazio jendetsua egin zuten asteburuan Gasteizen, lurraren defentsan Euskal Herria bizirik lelopean. 100 laguneko zen salatu zuten makroproiektuek ekosistemen eta landa eremuko bizimoduaren desagertzea ekarriko dutela eta gaitzetsi zuten enpresa handiak izango direla horren onuradun bakarrak Nerea García. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako 5.000 lagun bildu dira Gasteizen Euskal Herria bizirik plataformak deitutako manifestazioan. Lurraren defentsan Euskal Herria bizirik lelopean, euren aldarrikapenak eta salaketak kaleratu dituzte Arabako hiriburuan. Manifestazioa larunbat honetan egin dute San Anton plazatik Foru plazara. Lurralde bakoitzeko kide banak eraman dute pankarta eta Arabako lautadako nekazariek euren traktoreekin ireki diete bidea. Horrekin batera zenbait performance ikusi dira. Pankarta eta lelo nagusien atzean, tokian tokiko aldarrikapen ugari izan dira protagonista. Besteak beste, zentral eoliko eta fotovoltaikoen atzetearen eta erraustegien kontra. Foru plazan amaiera ekitaldia egin dute, bertan Euskal Herria bizirik plataformako bozeramaileek Eusko Jaurlaritzak onartu berri duen energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala gogor kritikatu dute. Dagoeneko 80 eragile ekologista, sozial eta politiko baino gehiago atziki dira Euskal Herria bizirik ekimenera. Aldiz, Landa Arlan ingurumen elkarteak jakinarazi duenez, Espainiako garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak hasi ditu jada abiadura handiko trenaren ibilbidearen zundaketa lanak Aralarren Nafarroako aldean sakanan. Iturri horien arabera Nafarroako eta Gipuzkoako udalek jasoa dute lan horiei buruz dokumentazioa, besteak beste Ataungoak eta Idiazabalgoak. Elkarteak nabarmendu du iturri ofizialetatik eskuratu dutela informazio guztia udane ardeo. Aralarko zundaketa lanekin hasi dira abiadura handiko trena hortik igarotzeko aukerekin. Eremu horretako udalek, Idiazabalgo eta Ataungo udalek jaso dute azterketak egiteko baimen eskaria. Orain zehazteke dago baina, Nafarroaren eta Euskal Herriko atelakoaren loturan nondik egingo den, Gasteiztik edota Ezkiotik. Duela hilabete batzuk, instituzioek argi utzi zuten zein aukera lehenesten zuten. Espainiako gobernua eta Nafarroa Gasteizen alde agertu ziren, Jaurlaritzak Ezkioko lotura nahiago zuenean. Lehenengo kasuan Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Sakanari eta lautadari eragingo die oztopo natural eta sozial gisa, bertako biztanleek lurraldearekin duten harremana modu garrantzitsuan aldatuz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zailtasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gorabehera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Ezkiotik barrena Donostia eta Iruña 53 minutuan lotuko lituzke AHT-ak, Gasteiztik barrena berriz ordu betean. Era berean Gasteiztik Iruña Bilborekin 40 minutuan eta Ezkiotik ordu betean.
Bien arteko ezberdintasun nabarmenena iraupenean dago. Momentuz ez dira akordio batera iritsi, baina lotura alde batetik edo bestetik egin bi proiektuekin aurrerantz jarraitzen dute. Izan ere, Espainiako garraio mugikortasun eta hirigenda ministerioak dagoeneko eman ditu Aralarren egin behar dituen zundaketa lanekin hasteko lehen pausoak. Gipuzkoako udalek dagoeneko jaso dute lan hauen dokumentazioa eta baimen eskaria. Bada Nafarroan garela bada berri gehiagorik eta horiek gure ganatzeko kameraren beste aldean dugu Leire Martinez kazetaria. Kaixo, Leire. Kaixo, Karo, zer moduz? Kaixo, tira, Leire, joan den ostiral gauetik larunbat goizaldera bitarte izan ziren eurite kalte handiak eragin zituzten Urume aldean eta Bortziretan zehazki herri kaltetuenak Arano, Bera eta Lesaka izan ziren. Zein egoeretan aurkitzen da eremua? Bai, zorionez ez da hildako zein zauriturik izan, baina kalte materialak handiak izan dira, eta Nafarroako gobernuak iragarri du bihar bertan onartuko dela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran bertan. Bitartean, kalteak jasan dituzten personek zuzenean joal izanen dute, Ministerioko aseguruen konpensazioen partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak izan dituzte zonaldean. Eta hemendik aitzin, soa herriberan pausatuko dugu, alerta horian dagoelako ekaitzengatik eta ekaitzen prezipitazioek metro karratuko 15 litro ekarriko omen dituztelako AMT-en arabera. Peligroso. Gaizaldatuta berriz, asteburuan jaso direnei begira, omenaldietarako tartea ere izan da lurraldean, ez da? Bai, izan ere justoki duela 15 urte zendu zen Iñaki Otxoa de Olza mendigoizale iruindarra, Nepalen, Anapurnan, 7.400 metrotan, eta asteburuan mendigoizalen aparrari omenaldia egin diote Beriai mendian. Beriai mendian mendigoizalearen dako entrenamendu leku zen eta baita ere plazerra hartzeko erabiltzen zuen mendia. Oltzak maiz igotzen zuen, hortaz. 200 bat lagunek parte hartu dute omenaldian, San Donato mendian dagoen oroigarriraino heldu dira, han bere anaiak hitz batzuk erran zituen, eta gero bueltan Unanuko herrian ekitaldia itxi zuten. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Horrez gain, omenaldi ez da behitzala Eztabako gotorlekuan ere izan da ekitaldirik asteburuan, zer gehiago dakigu, Leire?
Hori da, urtero moduan, ezkago mendiko gotorlekuan preso izandakoak eta senitartekoak omendu dituzte, 85. urte hurrenez, baina bereziki aurtengo ekitaldian emakumeak izan dituzte gogoan, presoen amak, emazteak, alabak, eta gainera espetxe zarra memoria leku izendatu zutenetik lehendabiziko omenaldia da bertan. Eta horretaz gain, larun batean ere, gotorlekuko omenaldiaz gain, presoen Andre ama izan ginen dokumentala eskaini zuten, Antsoaingo herriko estoki zentroan. Hortaz, memoria historikorako parada izan dugu asteburuan Iruñean. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzi gabeko itxaz gizona algea. Iez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Ondo da, Leire, informazionekin hemen utzi behar dugu konexioan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuri, Karol, izan ongi. Hauteskunde kanpaina azken txanpan sartua da. Hauteskunde egunera begira azken txanpan sartua dira zuzen ere alderdi guztiak. Zentzu horretan ekitaldiz josita datoz asteon egunak Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako hautagaiak jo eta ke dabiltza hauteskunde kanpainaren erdian. Badakitelako asko dagoela jokoan eta boza bakotzagatik borroka egin behar dutela adi azkenetara. Eta horregatik eskatzen dugu botoa. Alkilerrak topatzeko, beste etxe bizitza politika egiteko, beste politika industrial bat egiteko, euskara eta euskal kulturaren defentsa bestera batetara egiteko, korrupzioari ateak ixteko. Norabide argia eta kudeaketa ona behar ditugu aurrera egiten jarraitzeko. Eta dezima gutxi batzugatik baitare kolokan egon daiteke eskuina, ultraeskuina gobernuetan sartzea. Durango denontzako lekua dago. Horretarako, gure proposamena nazioarteko etxea egitea da. Denok batera. Iruñar bakoitzaren ongi izatea da nere kezkarik nagusiena. Besteak beste Gasteizeriko makila eskuratzeko lehian diren hautagaiekin izan da 11 telebista, gai ezberdinen bueltan solasean, hasteko datorren legegintzaldiari begira, identifikatu dituzten erronka nagusien inguruan galdetu diegu, Erne erantzunetara. Hiru izango nituzkeni, 3 erronka nagusi daukagula. Lehena da, guk industria potente bat daukagu, industria erraldoia esango nukeni, daukagu Mercedes, daukagu Michelin, daukagu alako enpresak, daukagu basketbol proiektua, guk bultzatu beritugu daukagun industria, indartu beritugu daukagun industria, eta industria berri bat erakarri behar dugu. Horretarako jendearen talentu duen jendea erakarri behar dugu. Bigarren erronka nagusienik esango nuke dela, zerbitzu publikak mantendu eta alda den neurrian hobetzea. Eta hirugarren, eta ez, hau izango nuke neurri batean funtsezkoena dela. Gasteiztarron arrotasuna indartu behar dugu. Askotan nolabaiteko konplejoak bizi gara. Eta nik uste dut hori ezin da onartu. Oso hiri potentea daukagu, oso hiri polita daukagu, oso hiri indartsua, jende asko oso maila, bizikalitate maila on daukagu, eta nik uste dut nolabait hiritarren arrotasun hori bultzatu behar dugu. Nola? Kultura indartuz, kirola indartuz, lehen komentatu dugun bezala, jende jakin behar du hiri on batean bizi dugu. Gasteizan hitz bat eraikitzea, irekia, ez dakit, niri gustatzen zaite daukagun Gasteiz, gertatzen dena bat zenbait puntutan ikusten dugula, igual azken boladan, ez dakit, edo inbertsio falta dagoela, edo ilusio falta ikusten dugu, eta beraz, ni batez ere igual animikoa ematen dizute gehiago erantzuna, ez? Uste dute, jendeak ilusioa berreskuratu behar duela,
nik uste duela hamarkada batzuk zeuzkatenak Gasteizen alde, ni gazteagoa nintzenean ez dakit ilusio gehiago nabaritzen nuen nire inguruan, eta EH Bildu Gasteiztik saiatuko gara jendeak ilusio hori berreskuratzea eta Gasteiz anitz horren alde lanitzea. Ni uste dut Gasteiz duen erronkarik handiena gaur da etxebizitza. Badakigu, badaudela 9.000 eta 400 edo ez dakit 300 pertsona daudela alokairu sozial baten zain. Eta horrek esaten digu gauza bat, Gasteizen ezin dela bizi, ezin dugula aurre egin alokairua ordaintzeko, eta horrela ezin garela segi. Egin behar dugu apustu bat, etxe bizitza publiko gehiago alokairu moduan jartzeko gizartearentzat eta gure auzokidentzat. Erronka nagusiak ala, hondakinen kudeaketaz ere galdetu diegun, entzun jarraian erantzunak. Hiri guztiak, Europako hiri guztiak badauzkagu, hiru erronka nagusi. Bat da neutraltasun klimatikoa, bigarrena da mugikortasun jasangarria edo iraunkorra, eta hirugarrena da hondakinen kudeaketa. Eta Gasteizen argi dago jauzi bat egin behar dugu hondakinen kudeaketan. Eta horretarako udalak ja prest dauka kontratu berri bat. Eta kontratu berri horretan egingo dugu bereziki gaikako bilketari emango diogu bultzada nabarmen bat. Bultzada hori zertan datzan? Bereziki da kontenedore berriak egongo direla organikoak jasotzeko. Eta horrela lortuko dugu momentu honetan, nolabait, gaikako bilketa gutxi gora bera 135 denez, pasatuko dugu 150. Hori da egin behar dugun jauzia, egin behar dugun saltoa, ez da? Eta hori bereziki lortuko dugu kontenedore berri horiekin. Bildutik uste dugu, egon dela azpikontratazio politika bat guztiz desegokia, uste dugu hori erabat irauli egin behar dela, eta uste dugu hondakinen bilketa eta kudeaketa egin daitekela udaletik bertatik, eta zentzu horretan uste dugu erabat publikoa izan daitekela kudeaketa. Gainera ez gara bakarrak hori izaten, uste dugu badagoela gehiengo bat ezkertiarra udalean halako politika bat eta halako hondakinen kudeaketan iraulketa bat emateko, eta guk saiatuko gara hori egiten datorren legealdian. Uste dugu logikoagoa litzatekeela ikuspegi ekonomikotik, eta baita ere, efizientziaren izenetik, eta baita ere plantilla, langileen eskubideak bermatuago egongo lirateke horrela. Hori oso erraza da, azkenean, zu hartzen baduzu herritarron postontzia, kesa hondien gaia duena, da hondakinak eta auzoen garbiketa. Uste dut, horretan jendea beti daukala pentsamendu bat, badaudela lehenengo mailako eta bigarren mailako auzoak. Eta horregatik gu nahi duguna da gure hondakin edo zabor enpresa euneko euna publikoa izan ditzala, gestioa publikoa izan ditzala, auzo guztietara heltzeko eta herritarrok guztiok izateko aukera berdina gure auzoak garbiak egoteko. Ezin dugu gorrak izan gure auzokideei, ze batzutan gobernuari entzuten digu, adibidez, hartu dugula ja premio bat urrezko erratza edo. Hori ez da jendeari entzutea eta benetan auzoetan jendea nahi duena da garbiketa gehiago eta bere auzoak behar den moduan egotea. Argi daukagu, aurkako jarrera daukagula. Argi batetik, Gardelegiko zabor biltegia udalarena da. Udalak egin behar du, egin behar diren aldaketak. Eta gu, printzipioz, ez dugu uste ireki behar dugula nolabait hori, hondakin arriskutsua jasotzeko ez gaude prest momentu honetan hori egiteko. Guke uste duguna egin behar dena amiantorako bilketa egiten baldin bada, egin behar dela modu adostu batean eta modu planifikatu batean. Jakin behar da noiz ekarriko den, nola ekarriko den, noiz arte jarriko den, eta hori ez baldin bada mahai gainean jartzen,
ezin gara horren alde egon. Beraz hori da, uste duguna, energia berriztagarriekin bezala, uste dugu alor horretan ematen diren aurrera pausoak, edo edozein pauso, izan behar dela adostua eta planifikatu. Gu kontran gaude, azkenean Gardelegiko edo gure Gasteizko zabortegia bakarri dauka 10 urteko bizitza, ja oso motza da eta joan behar gara lan egiten zero zabor ereduari. Orain, haunditzea eta hondakin peligroso hauek sartzea ez da bidea eta Eusko Jaurlaritza badaki, baina Zaldiaran daukate arazoa eta hondakin horiek orain Gasteizera ekarri den nahi dute. Guk kontran gaude eta horrela lan egingo dugu zero zabor ereduari jotzeko eta hondakinak gero eta gutxiago izateko. Eta Araban garela kultura arlora salto, gau beako subertia da, uztailaren 1 - 11 izango da, aurten 6. edizio honek 4 kontzertu bilduko ditu, eta emanaldiak Batxikaboko San Martin eta Atuestako Andra Mariaren elizan egingo dira. Eta honekin iritsi gara Gurean Gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko gaurkoan Zumarragako alkatea, eta atorren legegintzaldira begira postu beran jarraitzeko PSeren alkategaia izango dugu gonbidatu nagusi. Beraz, ez daitezte urruti joan, laster gara bueltan. Gaur, baso ekologiko eta jasangarrietaz hitz egingo dugu. Baso bizietaz, alegia. Nafarroaren azaleraren parte importante bat ordezkatzen dute, gure bioaniztasunaren gordale dira. Ura edo oxigenoa bezalako elementuak eskaintzen dizkigute, eta gizakiarentzako natur baliabide bikainak eskaintzen dituzte. Hortaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat eskainiko dizuegu, eta beti bezala solasaldi eder bat. Bukatzeko, gure ahosapaia gozatzeko errezeta eder batekin eta goxo batekin amaituko dugu. Beraz, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Kaixo, Xabi naiz, Lamiak taldekoa. Duela urtebete gure bigarren diska publikatu genuen, Itzalak argiak, eta bertan aurkitu daitekeen Kaioletan Loreak abestiaren bideoklipa aurkeztera natorkizue. Beraz, zuena da, eta espero dugu gustoko izatea. Agur! Joko dut ignora
Bada, 12:30 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Mikel Serrano, Zumarragako alkatea, eta baita ere, postu berean jarraitzeko PSeren hautagaia, aurtengo hauteskundetara begira, ondo etorri. Kaixo, mila esker. Gurera. Eta tirez, horixe, hauteskunde kanpaina betean gara, azken txanpan sartuta igandera begira, nola zara bizitzen aurtengo kanpaina aldi hau, nola aurkitzen zara igandera begira? Komentatzen eginen, ez? Honelako kanpainak eta izaten dira pixkat puntu algido izaten da kanpaina azkeneko txampa hau, ez? Azkeneko 15 egun hauek eta komentatzen eginen bezala, ez? Legealdi oso intenso izan da, ez? Pandemia ia astuta daukagun guztiok, baina azkenen bai jardunean buru belarri sartuta egunerokotasun hortan energia asko suposatu izan zunarek eta legealdi osoak izan du, ez? Bete beharreko lan asko, eta horren bukaera gisa kanpaina dugu, eta kanpainako azkenen pintzela dagoetan buru belarri sartuta, eta azkenekon jendearekin, bizilagunekin, zumarratarrekin, eta azkeneko konpromisu hori berresteko aukerak eta mahai gainean jartzen. Bai, ez ere badirudi pandemia aspaldi iragandako zerbait dela, baina ez horretan eta momentu horretan lanean egon zinetenak eta gainera udaletatik, ez zer nolako zailtasunai ere aurre egin behar izan zenieten eta ez legegintzaldi honetan gertatu da. Eta hori ere bada importantea gogoratzen. Eta gainera ez aipatzen nola azken 6 legegintzaldietan Zumarragan PSE izan den alkatetzan zu 2008tik ona oker ez banabil nola aldatu da Zumarraga postu horretara iritsi zinenetik. Eraldaketa handiak izan ditugu, ez? Bai egia dela gure zeina identitate delako horiek ematen duela, ez? Aukera askotan bai jendearekin hurbiltasun eta gertutasun hortan izateko. Nik askotan esan dut alkatetza ez dagoela bulego baten, baizik eta Zumarragako osoko bide plaza edo iskin guztietan, ez? Eta herritarrekin harreman horrek ematen du aukera diagnostiko hori egiteko zein dan Zumarragaren dauzkan beharrak eta hortik aurrera planteatu, ez? Behar horiei aurre egiteko proiektu ezberdinak. Eta horrekin batera ere bai egia dela azpiegitura aldetikan esanguratsuak izan dira, ez? Legealdi guztiagoetan egin izan ditugunak, ez? Estazio intermodala, non uztartzen diran, ez? Garraio publikoa, lurralde bus, parkin pribatua daukagu kotxeentzako, bide gorria, honekin batera ere bai Renfe edo treneko ere bai estazioa. Hortaz aparte interpretatu zentroa, esanguratsu izan da gure pixkat joia dela korona dan Antioko Baselizaren inguruko interpretazio zentroa, museo bat egin eta bertan bai restaurante bat egin. Bertatik ibilbide paisajistiko bat oso esanguratsua danak eta guztio konbidatze ditutenak, Zumarraga gerturatu, Baseliza ikusi eta bertatik Zumarratarraz eta Zumarragaz disfrutatzeko. Eta honekin batera ere bai eraldaketa oso nabari bat. Azken finean bai irisgarritasuna oine danon ahotan daukagun hori aspalditik Zumarran hasi ginen. Eta horren adibide ditugu, zaharberritu izan diran kale asko, kale ugari, peatonalak egin izan ditugun batzuk, eta honekin batera ere bai jardunean segitzeko zaharberritze hortan pixkanaka gutxiko geratzen zaigu, baina ondio badaukagu lana. Eta azken lau urte hauetan zehazki zer azpimarratuko zenuk aipatu gutarteka ez nola pandemiare horri izan den eta horrek zailtasunak ere eragingo zituen? Bai, gaina eten oso brusko bat izan zen, ez? Honelako kudeak eta lanetan ibilitako guztiok, ez? Jasan genuen pandemiare aurre egiteko, eta askotan egin izan den, eta aitatu izan, horrenbestetan aitatu izan den, honen hoja derrutarik etzegon, pandemia bati nola aurre egin. Eta, bai egia dela, jardunean ibilita, 24 orduz buru belarri sartuta, eta horre bai, balorean jarri nahi dut, garai baten egin izan genuen bezala, gehien bat teknikarien lana, nola bultzatu intzinean funtzionari guztik eta nola jardunean bakoitza bere erantzukizun eta nola aurre egin genion pandemiari. Azken finean, zerbitzu ezberdina prestatzen segitzeko eta Zumarraga gure kasuan ez etenteko eta bere hortan ez geratzeko. Eta horrek bai eman zigun aukera, 2-3 hilabeteko etenaldi horrekin, pixkat berriz berraztertzeko zer eta nun jarri behar genituen plangintzako, legealdiko plangintzako proiektu nagusiak, eta bere hortan moldatu egin izan genuen, eta hor tartene bai izan zen, bertako lehenengo sektorea, merkataritza, ostalaria, baina horiekin baterare bai eta paralelokire bai inbertsio aldetik bai ez dugu edaten, urte guztitan egin izan ditugu obrak, eta horrek bai ematen du. Azkenen kudeak eta publikotik aparte eta diru publikoak bideratu genuen
inbertsio egiteko, ekonomia berriz mahai gainean jartzeko, eta horrek eman zion pixkat bizia eta bultzada, bertako ostalari, komertzio eta guzti hori bertan erosi eta kontsumitzeko. Beraz guzti hauek aintzat hartuta, zergaitik jarraitu behar du Zumarragako gobernuan PSek? Azkenen ebai eskarmentuko taldeak erralako, eta alde hortatik ebai eta komentatu izan duten bezala, askotan, nik ez dut kunpitu ezin dezaketen ezer eskaini, eta alde hortatik horrek ematen digu, esan duten bezala herritarrekin, zumarratarrekin, lehenengo momentutik harreman horrek ematen digu zertzu diran beharrak, momentu txikietatik, behar txikietatik behar potoletaraino, eta horrek bideratzen digu, eta eskarmentu izan bezalakoa, hau da, 2008an esan da, askotan kontatzen ere bai zailtasuna dauzkat, laugarren, bosgarren legealdia izango da, alkate gai aurkezten naizen hontan, eta honekin batera ere bai horrek bai ematen dulako pixka bultzada hori, eta gehien bat egingarriak diran proiektuak jartzen ditugula mahai gainean, lehenik eta hemen zeintzu diran Zumarraga eta Zumarratarren beharrak ikusita. Proiektuak aipatu dituzu, justu egun hauek boto askatzaz aparte badira, aurrera begirako programa jendarekin elkar banatzeko eta iritziak ere jasotzeko, asmo handiko programa bat aurkeztu zue, datorren legintzaldira begira nolako harrera izaten ari da? Ona, esaten dut, azken finen jendea gerturatzen zaigulako eta gerturatzen zaitelako, esanez azketen beraiekin komentatutako eta berak planteatutako behar horiek asebetetzen dituela proiektu horrek, edo gure programa horrek. Honekin baterare bai oso aitatu izaten da, irrisgarritasuna, auzoak eta bideratzeko eta lotzeko legealdi hontan azpiegitura nahiko potente bat, aszensore bat egin genuen, goiko partea, beheko partearekin lotzeko, eta honekin batera goiko partearen zaharberritze lan horietan buru belarri sartuta gare. Beraiek bai ikusi izan dikutelako, beharrak orain dela 30 urtekoak direla, eta honekin baterare bai, mahai gainean jarri izan ditugula, praktikamente Zumarragako auzo guztietan orain arte izan ditugulako ekimenak eta izan ditugulako obrak, baino jardun hortan segitzeko intentzioz gabiltzelako. Bai, aipatu dituzu honekin herritarren kezketariko batzuk, normala den moduan irisgarritasunak badu importantzia handia herrian, eta horretaz apartez programari bere osotasunean erreparatuta sakontzen hasi baino lehen zer-nolako politikak ditu erdigunean, nahiago ere orain parte hartzeaz ere aritu zara handi batean? Bai, guk ulertzen dugun parte hartze prozesu ezberdin horiek jendearekin egoteaz aparte ere bai sortuak izan dira legealdi hontan foro ezberdinak non beraiekin partekatutan ikusten dugu Zumarragako geroa eta ibilbide hortan bidea lagun izango ditugu, Nagusien aldetikan badaukagu hor Consejo de Mayores delako foroa hori uztartuta, beraien bere perspektibatik eta bere begiekin nola ikusten duten eta ze behar dauzkaten Zumarragak, aurreko legealdian inbertsio oso importante bat egon zen zahar egoitza dan hortan, goiti bera zahar berritu egin genuen 4 planta daukan egoitza bat, justo zentroan plazan eta Zumarratikan oso, udaletxetikan oso gertu, eta aura goiti bera zahar berritu izan zen beraiek behar dituzten zerbitzu horik eskaini ahal izateko. Baina honekin batera ere bai, UNICEF-en eskutik, Ciudades Amigas de la Infancia delako proiektu mankomunian da mundial hortan parte hartzen gara, eta bertan bai nerabe eta aurrek daukate bai aukera foro hori egina bai dago, ekarpenak egiteko, beraien ikuspegian nola ikusten dute Zumarragako gero hori, eta hori ere bai parte hartzeko prozesu esanguratsu bat dauka. Legealdi hontan bai egin izan dugun TEC komunitate energetikoa, eta bertan bai 200 gorako familiare parte hartuta, beraiek bai egiten dute ekarpenak eta energiaren kontsumoaren demokratizazio hortan buru belarri jardunean da ere, eta alde hortatik bai enpoderatuta dagoen eragile oso garrantzitsu bat dugu, eta honekin bai partekatzen ditugu non izango diran aurrera begirako behar horiek. Orduan, alde hortatik parte hartze prozesu ezberdinak dauzkagu, zer nolako Zumarraga nahi dugun hortan ondo parte hartzeko eta kontu horiek guzti horiek asumitzeko, eta honekin batera horregatik bideratu izan dugu programa hori guztiekin konpartituta. Bai, ez izan ere udalak ditugu administraziorik eta gertukoenak, herritarrek eta zer hobe herritarren
iritziarekin ez aurrera egitea, eta orain hasieran ez aipatu zu hor zahar egoitzaren eraberritza eta abar hau badago lotuta erronka demografikoarekin, baita zaintzarekin erein handi batean horri ere jarraipena eman gura diozu ez, datorren legegintzaldian nola? Elkar zainduz proiektuaren barnean. Hor badauzkagu, Zumarrak dauzka 65 urteki gorako eguneko populakuntzaren eguneko 25 inguru dugu. Zumarragako herri batentzako oso altua da. Eta honek bai ematen du pixkat bidea, nondik bideratu behar ditugu gure politika sozial horiek. Karzainduz proiektua guztiek barneratzen ditu. Alde batetik handakagu kontseilu hori, bideratutako kontseilu hori, partek hartzen degunak egunerokotasun hortan zeintzu diran behar horiek, eta honekin batera ere bai badauzkagu beste behar batzuk asebetetzeko, beste zerbitzu de proiektua martxan jartzeko aukera. Eta hortan ebai badaukagu, atenzion diurna delakoa, pertsonak ebai bakardadean ez egoteko beste aukera batzuk. Badauzkagu ebai altzermenari kontra egiteko, legealdi hontako aurkeztutako proiektu hortan pixkat garunak eta bakoitzaren sentsazio guzti horiek aktiboak mantentzeko proiektu ezberdinak. Eta guzti hori ere bai beraiekin konpartituta eta beraien behar horiek asebetetzeko mahai gainean jarritako beste proiektu ezberdinak. Ez da horrekin batera gainera ez, erronka demografikoa aipatuta gaztengan ere bada fokuan jarrita, horran eta hemen ez, araz edo gehien gailentzen ari den arazoetariko bat bada etxe bizitzen afera edo emantzipazioa bera ez, horri bada heltzerik udaletik? Bai, horren jakitun izan gera, esan bezala 2008tik nator alkate erantzukizun horiek izaten eta honekin baterara betidanik izan ditugu. Bai egia da gure emantzipazio etxetik irtetzeko urte horiek Europar mailan baino 2 urte beranduago izaten da, 30, 30 urte ingurun. Eta honi ere bai heltzeko alde batetik aurreko legealditan jarri izan ditugun ayudas a la emancipación, emantzipazio hori ahalbidetzeko bikote batek edo pertsona edo gazte batek aukera daukalako etxebizitza bat alokatzerako garaian bere ingresoen arabera diru laguntza bat eskaintzen da Zumarragako udaletxetik. Baina honekin batera eta horrekin bai konpartitu izan zen Gaztelagun uste dela Eusko Jaurlaritzako beste ekimen batekin, komplementagarriak izan daizken hoiekin. Baino jakitun ze behar dagon eta ze etxebizitza behar dagon Zumarragan eta orotara Euskadin eta Gipuzkoan hitzarmen bat izan genuen aurreko legealdin Bizesa eta Eusko Jaurlaritzarekin eta honekin batera 8 etxebizitza dauzkagu eta ja planta bajatik gora hasteko intentzioekin dabiltze. Horiek bai urtebete terdiko pe hortan bukatuak izango dira eta alkiler soziala bideratuko dira gehien bat eta lehentasuna emanez jende gazteentzako, gure gazteentzako. Gehien bat bere bizi proiektua Zumarragan egin ahal izateko. Edo nola ere ez da bakarrik gaztei bideratutakoa, izan ere ikusi dugu ez bainera orain krisialdian hitz eta abarrez hitz egiten den honetan herritar guztiek ere bautela sailtasuna batzuetan etxebizitzara akzeditzeko. Bai, horregatik eta inkluso jende nagusi eta jende nagusientzako badauzkagu ere beste ekimen bat, 24 apartamentu dotazional egingo ditugu, ja derriboa egin izan da, aurretik bai izandako zahar egoitza batena, eta Faustin Orbegozo 1992an egindakoa bat, baino 2008an ja testigu eman zion egunean eta indarrean dagoen gerontologikoari. Eta bertako fundazio pribatuarekin harremanetan izan da, adostasun batea iritsi ginen, aurra erosi bukatu eta baita bizesakin daukagu harreman bat, eta hitzarmen eman sinatuta 24 horiek egiteko, eta horiek bai bideratu izango dira lehentasuna jende nagusientzako, baino uztartua zebai jende gaztea. Honek nola ez, auzoak bizi berritu egingo ditu baita ere, lehentxeago aritu gara ez, irisgarritasuna, sirigintzari helduta, ez dakit justu ez, baduzuen zerbait ikusten duzuena ez, premiazkoa baduzuena datorren urteetan egiteko. Bai, alde hortatik ondo komentatu izan dezun, eta kasu honetan astensore bat jarri eta programatuta daukagu, beste zahar egoitza izan dako, beste apartamentu dotazional hauetara iristeko, eta honekin batera ere bai goiko partea, gerontologiko ingurua, ospitalia ingurua daukagun beste 2 proiektatuta dauzkagu, goiko partea eta beko partea lotu alizateko. Hau da, eskilera gabeko guneak izateko, alde batetik zentroa eta goiko parte hori lotu alizateko. Eta gero ere bai segituaz bai daukagu, legealdi hontan bai Europear Funtsiak izan ditu esanguratsuak izan da, €1.000.000
aurrekontu batekin Zumarragan, eta honekin ebai, lekua, espazioa irabazi diogu herritarrentzat eta peatonalentzat. Peatonala egin izan dugu zentroko gune bat, plaza zahar berritu izan dugu, Euskadi plaza zahar berritu izan dugu, eta honekin batera ere bai segitu nahi dugu intentzio horrekin, pixkat espazio horiek orotara jendeari herritarrei berreskuratzeko, eta honekin ebai pixkanaka beste goiko parteko beste zonaldean badauka gure bai 4 milioi eurotako aurrekontu batekin, bertan egin beharreko faseka egin beharreko zahar berritze lan horiek eta guzti horiek albidetu ez gaur dagoen legealdiarekin eta irisgarria eginez. Alaxe ez, jarraitzen badu planak ikusiko dugu, Zumarraga irisgarria. Eta honetaz aparte ere, aipatzea nola, Euskal Herrian orotara ez, industriak azken hamarkadetan eraldaketak jasan ditu, eta tokiz-toki ez, erronka ezberdinak agertzen dira hor, eraldaketa batetaz ere hitz egin izan duzu ez Zumarraga, nola iritsi altzaio industriari? Kasu honetan ebai oso egoera zaila bizi izan genuen Arcelorreko itxiera. Niri tokatu zitzaiten, lehenengo 2008an ekonomi eta finantziario maila, mundu mailan krisi aurra kudeatzea, gerora etorri zan handikan eta 8 urtera 2016an Arcelorren itxiera, eta horrek bai aukerak eman zizkigun berriz berraztertzeko zer aukera industrial izango eta suertatu zitekeen Zumarragan. Geroztikan bai buru belarri jardunean egon izan gera egunero, eta legealdi honetan suertatu izan dira. Alde batetik transizio ekologikotik, eskutik industriarekin uztartuaz, eta europear funtsak direla, planteatu izan deguna, maigainan planteatu izan da, ekonomia zirkularren polo bat. Honek zer esan nahi du ez bakarrikan industriak ekarri, baizik eta industria horiek behar dituzten profesionalak ezteko eta azteko behar daukagu lanbide eskola bat, Ugle lanbide eskola, eta honekin bertan ikasketak bideratuko ditugu, masterrak direla, ikasketa ezberdinak direla, bertan ebai behar diran, eta enpresa honek plastikoaren inguruan eta ekonomia zirkular horren inguruan behar dituzten profesionalak sortzeko. Eta honekin batera ere bai, abia puntu oso esanguratsu izan da. Ekonomia zirkular, plastikoaren ekonomia zirkulara, gerora begira aukerak eskaintzen duen industria bat alako, eta honekin batera buru belarri sartuta garelako. Eta alde maikainan jarri nahi detena da, administrazio ezberdinak, zu komentatu izan dezu, udalak izaten direla gertukoenak eta alde hortatik apalenak, umilenak, baina foru aldundikin, Gipuzkoako foru aldundikin harremanetan, honekin ebai ministeritzekin, industria ministeritzekin eta transizio ekologikoaren ardura duen Teresa Riberarekin ebai harremanetan izan ginen, eta horrek ahalbidetu izan du ekonomia zirkularreko plastikoaren ekonomia zirkularreko polo hori Zumarragara ekartzea. Esanguratsua da, lau administrazio guzti hauek bideratuta garela proiektu sendo baten ingurun, eta Gipuzkoantzako estrategikoa dan eta Zumarragarentzako estrategikoa dan proiektu hortan goraipatu nahi detena da administrazio guztiak izan degula, kogobernantza parte hartze prozesu guztietan bide lagun gerala eta danok eskutik hartuta goazela. Eta ekonomia hitz egiten gabiltzala, tokiko ekonomiari ere erreparatu behar diogu, hor beste Zumarragan badugu entzutetsua azoka bera, hala ere komertzioen aldetik ere badaukazue bestelako ekosistema osatua, zer nolako osasuna du? Oso indartsu ibiltzen da, pandemi garaina berriz ere bai aitzatuko dut, pandemi garaina oso murriztuak izan ziran, guztiok gertutasunetik lehenengo sektoreko produktu guzti horiek erosteko aukera, baina bai egia dela horrek bai ahalbidetu zula, berriz planteatzea eta askartzea guk gure plangintzan pixka gerora begira planteatu genuzkan ekimen batzuek indarrean jartzeko. Eta lehenengo sektoreari begira zan Zumarrako azoka. Zumarrako azokan bertan ebai parte hartze prozesu oso potente bat eginaz,
maigaineratu genituen, zeintzu ziren bertan genizkan erronkak eta beharrak, eta horiek asebetetzeko beraiekin konpartituta, Zumarragako plazaren zaharberritze lanak eta bukatu ondoren, nola moldatuko genuen beste azoka berri hori, Zumarragako azoka berri hori. Hori beti ere gune izanez, bai beste turistiko da, beste ekimen baten eskutik, eta bertatikan bertarare bai produktu ezberdinak saltzeko aukera izanik, ez? Bertan lehenengo sektorearekin binkulatutako dauzkagu 19 bat postu, eta guzti horiek Zumarragara larun batero zapaturo etortzen dira, eta guk balorean jarri nahi deguna da bai, gure salmenta horiek bertati bertara egitera, ez? Internet ondo dago, eta honekin bai beste aukera bat eman zanez, klik eta jaso beste proiektu baten ingurun, baino guk sustatu nahi deguna da bertati bertara produktuak ikusi eta produktu horiek erosteko aukera. Eta honekin batera ere bai, gero komertzioarekin eta ostalarekin bere plangintza osotasun batean sortatu izan da, eta bertako ekonomia nahi dugu pixkat berriz indarrean jarri, eta guzti hortarako behar dirantzubi guztiak jorratuz eta jarriz, aurrera begira Zumarragara bai pixkate eta indartsuago suertatzeko. Aipatzen dituzunak eta garaiotan klik eta jaso esan duzula, ez? Azkenan teknologia berrietara ere nola egokitu behar garen une oro, ez? Eta Zurrendiko udaletik ere ibiliko zarete lan handiak egiten. Bai, Europear funtsetara aurkeztutako proiektuetan Zumarrako azoka zegoen, eta bertan ebai digitalizazioare bai parte oso garrantzitsu bat izan da, ez? Hortarten bai Gipuzkoan izanatik bai famosoa izan danakoa, ez? Eta nahiko ikamika suertatu izan da, gehien bat igual lehenengo sektoreko produktuak izan dituzten nagusioiekin, ez? Pixkate belaunaldi aldaketa bat dago, eta alde hortatik bai gauzak bai txukun egin behar dira, eta alde hortatik bideratzen da tiket bai bere hortan eta sena daukan proiektu hori, baina gero hori egokitzeko hortatik egin izan dituko formakuntza tailerrak, eta honekin bai digitalizazio aldetikan beste ekimen batzu mahai gainean eta aukera emateko, aukera eman zaie bertan egiteko, ez. Horrek bai izan du esanguratsua, esan bezala, Europear fondoak izan ditugu oindala ia 2 urte, eta oso arrakasta handia izan du eta oso azeptazio ona. Gero gaur egungo testuinguruak ere bultzatzen gaitu trantsizio energetikoan, jasangarritasunean pentsatzera, ez? Proposamenak egitera, hasieran lehen balorazioetan, ez? Azken urteetan egindako ibilbide horretan aipatu dituzu batzuk, aurrera begira zer edo nondik jorratu nahi duzu ildo hori? Alde hortatik ekimena pixka sakondu eta indartu, ez? Zumarragatek tokiko energia komunitatea horri ere bai indarra eman, ez? Gauratu nahi dut, Zumarra izan dela Euskadiko lehenengo komunitate energetikoa sortu izan zana, ez? Tokiko energia komunitate hori sortu izan zana. Hori jorratzen jun, bai ikastetxe batekin ari gera harremanetan, beraien zapaiak bai erabiliaz komunitate honi orain arte 200 bat lagunen edo familiaren ekarpena dauzkaun hortan beste 100 batera egiteko, zerrenda dago, sartzeko zerrenda dago, eta horrek bai albidetuko du pixkat hori ere bai handitzeko. Eta honek ematen duna da energiaren demokratizazio hori orain arte eta askotan aitatzen dana, ez? Azkenen bai esanguratsua izaten da gure energiaren faktura hortan, argindarraren faktura hortan, plakaen gatik 120-130ko jetxiera bat daukagula, eta gero 170 beste 70 horren ingurukoa erosketa mankomunatuak albidetzen du komerzializadora danadakorekin hizketan egindage alik eta preziorik onena lortu, ez. Hori indartuz eta hori sakonduz goaz aurrera. Eta honekin bestela beste atal bat daukagu, tokiko energia komunitateo industriala nahi degula sortu, hortan ari gera, Zumarrako 27 enpresaekin tarten abegia hizketan, eta ja bidera eginez goaz, eta honekin batera ere bai, pixkat alde hortatik autokonsumoan hortan, eta transizio energetikotan eta bide lagun behar ditugun beste administrazio guztiak kontutan hartuta, orain arte hitzetikan ekintzetara pasatzen ari gera, hori ja egin izan zen garai hartan komunitate energetikoarekin, eta honekin batera hurrengo pausoa, komunitate energetiko hori industriala bihurtu, eta honekin batera aurrera segitu, kasu honetan energia daukagun bizka zailtasun guztia saihesteko.
Mintzat eredua bada horre Zumarragan. Eta honekin ere lotuta badaudez parke eolikoak. Justu azken urtetan hainbat eta hainbat tokitan ikusitu honekin lotutako albistakia geroz eta gehiago, ez? Irakurtzen ditugula eta ikesteko ere badaukagula asko arrabotsa ere sortu izan da Zumarragan. Zertan da auzi hori edo zer mezu duzu zabaltzeko ez kezkatuta ageri den jendeari? Zumarragan benetan ez da honelako zu komentatu izan dugu arrabotxik suertatu. Bai egia dela inguruko beste herri batzuetan Azpeiti tarteko, Aramaion eta honelako, ez? Aramaio pixka luzeko geratzen da, baina Eskoriatza ingurune bai nahiko astoratuta ibili izan ziren, ez? Zumarragan ez da honelakorik suertatu, bai egia dela lehenengo momentutan eta Eusko Jaurlaritzaren plantamentu hortan txintxeta jarrita, eta Zumarra Azkoiti, Azpeiti hor gune eta muga diran, ole eta inguruneko beste gune horietan jarri izan ziren, ez. Baina oraindik ere azterketa prozesuetan gabiltz, oraindik ere ez dago baiezkorik hori aurrera segituko danik enpresek eta egindako planteamentuk eta Eusko Jaurlaritzarekin daukan harreman hortan aurkeztutako hortan, eta benetan esatezut eoliko dan berriztagarria dan energia horren ingurun, Zumarragan bai egidala aurkezpena egin izan zala, enpresaren partetik zein izango litzateken lekua eta enpresaren eta talde politiko guztiekin, eta guztiok adostu zuena o kontrakorik ez zuen esan inorrek, eta honekin batera ere bai pixkat oraindik ere bagare epe baten, non aztertu egin behar dan, ikusin behar dan aurrera dikon, eta hala izan eskero ere bai ze onure ekarritzazken honelako proiektu batek. Alde hortatik benetan esatezut ondio Zumarragako herrian ez dagoela honelako arrabotxik eta honelako ikamikarik ez gai honen ingurun. Eta berririk agertzen bada izango gara, aipatzen dituzunez, bukatzeke diren prozesu guzti horietara, eta tira ez, aipatu ditugu hainbat ertz, aurrera begira ez, aurkeztu zuen programa horren ingurukoak, badira beste hainbeste ez, denbora ez daukagu guztientzako, alare ez dakit baten bat, bai azmarratza gustatuko litzaizukeen, aipatu bezuguna. Bai, industriaren inguruen eta komentatu izan duten bezala, ez, ekonomia zirkularreko plastikoaren poloaren inguruko hausnarketa hori erreferenteak izateko aukera daukagula, ez, ez Gipuzko mailan, Euskadi mailan, inkluso estatu mailan, eta bertan bai egia dela arrabotsa sortu izan dela intenzionatutako arrabots bat oposizioaren partetik, eta gehien bat mahaigaina jarriaz, eta ez konparagarrik zeintzuk izango diran proiektuak, ez. Eta hori argitu nahiko nuke, esanez, oposizioak aurkezten ari dira errauskailu bat nahi dela montatu Zumarragan, hori ezezkoa eta hori gezur borobila da. Beraien agertutako bideo baten, fotomontaje bitako bideo baten, bertan agertutako lehengaia errausten duten lehengai horiek brikak eta plastikozko botelak direlako. Eta bertan eta plastikenari lideratu behar duen proiektuak horrek egiten duna da materia lehen gai bezala errefusia dan film, hau da, pipak, patata, plastiko, goxoki plastiko eta envoltura guzti horiek hori lehen gai bezala erabili, prozeso kimikoa baten non oxigenorik ez dagon, hau da, errauskailurik ezin daiteke izan, lortzen dugu gero ere grado alimentizio daukan beste produktu bat. Eta hori da takoila. Orduan, beraiek intentzioz egiten ari direna da, herritarrak nahastu, baina, haure bai, aspaldiko kontu bat da, ez? Arazo bat sortu, hori politikan, azkeneko, ez dakit, zenbat eta ehundakatu urtetan egindakoa, ez? Arazo bat sortzen dugu, errudun bat jartzen dugu abia puntu bezala, eta honekin nahi duguna da pixkat beldur hori zabaldu, eta gero honekin hauteskundeak irabazi, ez? Nik eskertuko nuke danok gauza beraren ingurun hizketan itea, eta ez intenzionalki gertatzen ari dana. Baina, guzti hori bai, aspalditik bai izan ditugu honelako beste ekimen batzuk, eta Zumarrako herriak jakin izan du aurrera begiratzea, eta honekin Zumargarentzako eta Zumarratarrentzako zer dan ona ikusten, eta gehien bat zeinek ikusten ditu bere beharrak eta zintzo portatzen danez. Eta alde hortatik, lasai alde hortatik, baina gauzak bere hortan zertzun izaten da, eta bakoitzari bere izena emanez, ziurrenik aurrera segitzeko Zumarra handi bat lortuko degula darun artean.
Premisa horri helduta beraz Mikel bukatze aldera justu aipatu zu hortarteka Zumarra nahian honekin kanpainan, badela ikamikarik edo egia da orokorrean askok eta askok hitz egituntela lokaztutako kanpainaz, gero ere hor bada abstentzioaren beste foku bat, ez dakit bukatze aldera Mikel Zumarragako herritarrei zer mezu bidali? Gehien bat orain arteko ibilbide hori berrestean berretxin edetela, alde hortatik bai esan deten bezala, egingarriak diran proiektuak jartzen ditugula mahai gainean, aurretikan herritarrekin eta herriko beharrekin kontrastatu eta diagnostikoa egin eta gero, errealitate guzti horiek mahai gainean direnean, Zumarrak jakin izan du, egoera ezberdine, egoera latz askori, 2016koa esaten dut, baina horretik bai izan dira, aurre egiten, eta hori da Zumarraga eta Zumarratarren birtutea. Honelako egoerak kontra etortzen diren hortan, aukera daukatela, bere hortan daukagun aniztasuna tarteko, eta daukan Zumarrak daukan idiosinkrasia askotan esaten den guzti hori tarteko eta mailan jarritan aurrera segitzeko eta patuari eta geroari aurre eginez. Eta nik uste alde hortatik bai orain arteko ibilbidea askotan esate detena, batzuek etortzen dira, orain gauza asko prometitzen eta gauza asko egin dituztela, baina guk esan bezala errealia izan daizkeen proiektua jartzen ditugu mahai gainean, eta hori ez da legealdi hontako kontu bat. Ondo esan dezun bezala, 6 legealdi damazkigu udal kudeaketan Zumarragan, hau da nire 5. eta aurkezten naizena, eta honekin batera ere bai Zumarrak konfiantza baldin badauka, ni segitzeko intentziokiz eta ilusioz eta indarrosoz nabilela esan nahi dut. Hortxe Zumarrako alkataren eta PSren hautagaiaren mezua, mila esker Mikel Gaurrekin tartetxo hau hartzearen. Mila esker zuek gonbidapetagatik. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Aupa Maika Telebistako ikusleok, Sergio naiz, Amuma taldeko teklista, eta Urdina bideoklipa ikustera animatzen zaituztet. Hane MJ eta hane Zugazak zuzendutakoa. Bizi musika saioan ikusgai izango duzue, beraz ikus ezazue. Agur! Batetik jausten, amestu nuen bartez nintzela inoiz hausten. Odeia usten doa desagertu da oso, erreka batera etu behar lehen bailen. Esan nuen ozen, hilko nazela pentsatu, ez dut ikusten ezer beste tantekin abatu. Gure ordua zen dana alda bukatu. Ikusten nuena, korronteak nau kontrolatu izango balitz zirena. Bombotak kutsak esan zidaten eskutsatu, hartu ja milutza musika biderik onena. Non izango etena, basuaren uinak, urdine derren doinu gordinak. Gitarrak arrainen ezurretan ditu traste finak. Errenoan arren errespetatu zur urdina, errespetatu zur urdina. Errespetatu zur urdina, errespetatuz. Erreka baten ura antzeko baina ez da berdina. Errespetatuz urdina, errespetatuz urdina. Errespetatuz,
antzeko baina ezberdin. Aukera, zona desberdinak musika maitatzera, denoko azaltzera, baina batzuk atzera, ezer konpondu beharrean, kateak apurtzera. Musika kontrolatu gaitu, txikitatik izan da eredu eta maizu. Urteak pasatuz instrumentu ez gozatzen dugu momentu bakoitza. Bizten gaitu, gure bihotzaren barnean daukazuna, ateratzea da ondo sentitzearen berdina. Solteetan aterazten dugu instrumentuen oihartzunaka. Erritmoa jarraituz dongo kutsa sentitu. Ez nahi inoiz izan galtzearen beldur. Kontzertuz kontzertu taula gainean batu. Zortzigarren konpasa edo nola neurtzei. Errespetatu zurrurdina. Errespetatu zurrurdina. Errespetatu. Itxaso baten ura antzeko baina ez da berdina. Errespetatu zurrurdina. Errespetatu zurrurdina. Errespetatu. Itxaso baten ura antzeko baina. Antzeko baina. Antzeko baina. Antzeko baina. Ez berdina. Antzeko baina. Antzeko baina. Antzeko baina. Ez berdina. Ez berdina. Bada ordu bata pasata heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unean, eta horretarako hemen ditut albo banatan Jose Ramon Becerra eta Maialen Ferreira. Ondo etorri. Eskerrik asko. Eta hasteko tira gaurkoan bai hauteskunde kanpaina izango dugula protagonista nagusia solasaldian, baina ezer baino lehen pentsio dunez hitz egiten hasiko gara une batez, izan ere beste behin martxa ezberdinak abiatu dituzte, kasu honetan Gasteizera atzo abiatu ziren Bilbotik esaterako, eta bestea, gaur Agurainetik, eta ez dakit orain momentu honetan ez, hirugarren martxan nondik abiatu den, baina tira asmoa bada Gasteizen manifestazioak egitea etzi, eta esan genezak ez, nekaezinak badirela einbatean pentsio dunak. Eta zorionez. Zorionez. Bai, hauteskunde kanpainan gaude, baina hauteskundeak ondoren etorriko zaigun gai potoloa izango da pentsioena, bai. Erreforma kongresuan dago, reforma ikusita pentsioak murriztuko dira, zertxo bait, eta, adi egon behar dira, ez bakarrik pentsiodunak, baizik eta gizarte osoa, eta ikusi beharko dugu, nola geratuko den murrizketa edo, erreforma. Ez hor, badabil zeskatzen, tira ez, kasik eta antolatuta daudenetik eskakizun berdina 1.080 euroko pentsioa edukitzea. Eta horretaz aparte ere ez, oingo honetan eskatzen dute 65 urte, edo behintzatez horren inguruan eztabaidatzen hasteko, 65 urtean mugatzeko pentsioa adina. Bai, hori da, ez, eurak eskatzen dutena, beti izan da, era justu baten, eta azkenean ikusi izan dugu beti Bilbon eta Bizkaian hemen mugimenduak indar asko daukola, eta geroz eta gehiago ari da hartzen bai Gipuzkoan eta bai Araban, ez? Fanson astean egon gitzan pentsiodunekin debate bat egin genuen, eldiario.esen, eta askotan esaten zuten, ez? Ez dutela lortuko 1.080 euroko pentsio bat, igual 2027 arte, ez?
Eta zenbat itxaroten ari dira, eta zenbat gobernuak esaten dute baietz, euren egitzak eta nahi dutena entzuten dutela, baina egia esan da, azkenean ez dute hartzen inungo neurririk, eta hori igertzen da kaleetan, eta hori somatzen da eurekin hitz egiterakoan, eta niri guztiako zitzaian behintzat hauteskunde garaian gazela, neurri zehatzak planteatzea, eta egietan euren kondizioak hobetzea, azkenean hori da eskatzen dutena. Baina egia da, azkenan, eta Madrildik ikusten dugu hauteskunde kanpainetan nola ari diren asko eta asko honantza begira, eta egia da, azkenan sartu garela urrengo hauteskundeen kanpainan hauteskundeak izan da, eta agian espero genezake ere urrengoetara begira pentsiodunen mobilizazio gehiago egitea, edo behintzat Madrilera begira bai gogortzea eskakizun hauek. Espainiako gobernuaren arazoa da reforma hau Europatik eskatuta datorrela, eta Europako funtsak lortu ahal izateko funtsen bigarren txanda hori aldaketak egin behar dituztela, eta orduan Europatik datozkigun arauak edo irizpiak zeintzuk dira. Gastuak igotzen baldin badira, sarrerak igo behar dira. Eta ez badira igotzen, gastuak jaitsi behar dira. Orduan, hortxe dago gakoa, eta hortxe dago eztabaida, eta eztabaida sakona da. Bai, onartu dute Espainiako gobernutik sarrerak igo behar direla, baina igual ez dira nahikoak. Planteatu diren erreformak ez dira nahikoak. Orduan, zuk aipatu duzu, Maialen, 1.080 euroko kantitatea. Kantitatea igual ez da garrantzitsuena, eta hemen aipatu dugu askotan, bizi prezioen igoerarekin, igual hori ez da nahikoa etorkizunari begira, baina, kantitatea garrantzitsua da ikusteko geure pentsioak kantitate horretara hurbiltzen badira edo urruntzen badira. Eta horrekin jakingo dugu, egiten diren edo egin nahi diren aldaketak, murrizketak ala ez diren, bai? Eta, oso eztabaida sakona da. Ikusi dugu Frantzian gertatutakoa, nola han argi eta garbi esan dute, sarrerak ez dugu handituko eta jaitziko ditugu gastuak, eta hemen ere, presio egin behar da kaleetan, eta horrezagatik da ingarrantzitsua pentsiodunek egiten dutena. Edo nola ere zaildu gaur ikusten Frantzian bezalako presioa hemen ikustea? Bai, hemen bai pasetan da, eta ez bakarrik da pentsio duinak lortzia. Azkenean, pentsio batzuk eta beste batzuekin alderatuta kristoneko zifrak daz. Hau da, adibidez, zenbateko pentsioa dauko alargun bat, edo gutxiago kotizatu dauen emakume bat, adibidez, bere etxean lehengo lan egin dauelako, edo behar bada taberna baten, sukaldarien artean ere, batzutan, desberdintasun oso handia dago. Hortaz, hori bai eskatzen dute, ez? Eukitzea pentsio parekatuak eta denok era berberian saiatu, behintzat, bere nagusi aroan lasai bizitzea, ez? Baina gero, hemen pentsio sistema askotan hitz egin dugu, ez? Ez da sustentatzen, ezin da mantendu. Eta ni pentsatzen dut, nire pentsioa ezakit inoiz eukiko dudan pentsiorik, ez? Gu gazteok oso urrutik ikusten dugu gauza bat da, baina mai gainean dago eta mai gainean jarri behar dugu, ez? Azkenean, zelan lortu pentsio sistema bat non denboran artean mantenduko dana. Hori da oso zaila ikustea, ez? Eta azkenean, holako protestak oso garrantzitsuak dira, hori gauzak, mai gainean jartzeko. Ikusiko dugu beraz protesta nola bukatzen eta tira ez, esan duzuen bezala laster irekiko dagian ez da meloia edo nola esan, baina ekarriko dugu ziurrenik berriz ere gaia mai gainera, eta tarteka hauteskundeak aipatu ditugu, iganderako geroz eta gitxiago falta da, ez, kanpaina, orain artean ez, jarraitu izan dugu, baitugu justu atzoko ekitaldietako irudi batzuk, eta hori eta gero galdetuko izuetea nola izaten ikusten aurtengo kanpaina hau. Eta horregatik eskatzen dugu botoa. Alkilerrak topatzeko, beste etxe bizitza politika egiteko, beste politika industrial bat egiteko, euskara eta euskal kulturaren defentsa bestera batetara egiteko, korrupzioari ateak ixteko.
norabide argia eta kudeaketa ona behar ditugu aurrera egiten jarraitzeko. Eta dezima gutxi batzugatik baitare kolokan egon daiteke eskuina, ultraeskuina, gobernuetan sartzea. Durango denontzako lekua dago. Horretarako, gure proposamena nazioarteko etxea egitea da. Denok batera. Iruñar bakoitzaren ongi izatea da nere kezkarik nagusiena. Iragan astean aian gehiago hitz egiten zen lokaztutako kanpainaz, geroz eta gehiago baiari garela agian entzuten aste honetan proposamenak eta barrak, edo ez dainekin ados bazaudeten? Badirudi baietz, pixka bat atzera utzi dugula eztabaida hori Bilduko zerrenden inguruan, zorionez, jendeak proposamenak entzun nahi ditu, eta, beti azken astean hitz egiten da paktuei edo itunei buruz, zen nolako gobernabilitatea lortuko den leku bakoitzean edo bestean, hobe da hori lokatzen egotea baino. Ni ustez, ohartu direla, aste bat bakarrik geratzen dela, edo 5 egun, eta azkenean, orain entzuten ari garen proposamenak eta oingo egunetan entzungo ditugunak, nire ustez, doiez abstentzioraino, ez? 40% abstentzioa dago, eta azkenean, boto horiek konbentzitu behar dira, eta pertsona horiek bozkatzeko edo eurei bozkatzeko konbentzitu behar zai, ez? Hortaz, nire ustez, atzera botako dute Madrileko alako diskurtsoak, non egon dia astea, kanpaina osoan, ez? Eta gaur arratsaldean Aznar daukogu hemen Bilbon, ez? Saiatuko da berriro debate hau berpizten, eta asko, alderdi batzuek hori saiatuko dira egiten, baina sorte honez, hori atzera botako dugu, ez? Eta ikusiko da, zenolako politikak municipaltasunei begira jarriko dituzten mai gainean, ez? Eta ez bakarrik hori, baizik eta diputazioetan zer proposatzen duten. Ez izan ere, esan duzun bezala bada foku bat jarrita abstentzioa bertan, eta halako ez da baidek berez, ez, jendea parte zartzera animatu dezake. Eta alde batetik, mezu orokorrak, alderdien mezu orokorrak doaz, hori, abstentzioa mugiarazteko, baina bere esparrua ere babesteko edo finkatzeko. Eta hori garrantzitsua da, eta orduan kanpotik datozkigun diskurtsoak edo pertsonaiak hori mugiarazteko hemen, Euskadiko kanpaina mugiarazteko, nik uste dut gero eta oihartzun txikiagoa daukatela. Ayuso etorri zen eta, ez zen bat ere arrakastatsu izan, entzuna seguruen ez Espainia mailan hemen baino. Orduan ikuspuntu horretatik, nik uste dut nahiko argi daudela hori, alderdi edo formazio bakoitzaren mezuak eta esparruak, eta gauzak ez dira asko mugituko, nire ustez hemendik hauteskunderaino. Baina badirudi batzuetan 28 mundua edo amaituko dela ez, baina agian eta lehen sabai aipatzen zenuten ez, paktuak direla ez direla, agian 29tik aurrera badago zer gehiago jokoan. Asko gainera, ze azkenean gauza da hauteskundetara nola iritsi, baina gero handik aurrera lana dago ez, eta ni adibidez gaur bizian entzun izan dut PPko hautagaiari, ez, Mikel Lezamari, eta harritu inau, ez, eta zuk aipatu duzun moduan, ez, Ayuso jokaera badauko, eta Madrilen PP jokaera badauko, eta nire ustez alderdi guztiak Madrilen daukie bere papera, ez? Baina gero hemen, honi begira ikusten badugu ez, niri harritu inau zelan esaten zagoen, eske guri ordaintzen digute paktu baitara heltzeko, ez? Eta nik ez dute trabai jarriko SH Bilduko inori, eta ez beste alderdiko besteei. Eta hori da, egin behar dana, ez? Azkenean, esaten duzu, PP-rekin hau zaude, ez, baina azkenean herritan, eta bai, Euskal Herria osoan, merezi dana da, eurek euren lan egitea, ez? Eta azkenean, ezin da jarri inungo trabaik eta euren lana da paktatzea, ez? Zuk esaten duzu moduan. Ikusiko dugu zelan lortzen duten, ez? Baina nire ustez gizartearen ongizaterako
komeni da politika egiazkoa egitea, ez? Eta ez batzuk besteei kritikatzea eta halako kanpaina zikinak aurrera botatzea. Baina esan duzun bezala, 28-tik aurrera alderdik lanean jarraitu behar duten, eta ja tokian toki ez, alderdi ezberdinetako kideak ikusi ditzakegu diskurtso ezberdinekin ere ez, izan ez da Donostian edota Bilbon, eta gero ere aipatzen dena ez, gero prometitzen direnak berez, bete beharko liratezke. Bueno, hori zaila izango da. Batzutan, aipatu dugu alderdi popularraren hori hautagai horren diskurtsoa, eta diskurtsoa da, ia elkarrekin Podemosekoa. Eta zergatik, bera kontziente delako Gipuzkoako gizartea ez dela Espainiako gizartea, edo berari bozkatu behar zaiona, seguruenez ezin diola helarazi Madrilgo bere botanteari iristen zaion mezu berbera. Orduan, Ayusoren diskurtsoarekin egon zaitezke oso lasai Madrilen, baina Gipuzkoan ez duzu botorik ez lortzen. Orduan, ulergarria da, baina gero, berak aipatzen duen justizia soziala ez dakitzen, netxatzen duzu, iristen bazara, ez duzu beteko. Bai, ez azkenean, hautagai batek bere alderdiaren aurrian, edo zer egin dezake, ez? Azkenean, direktoret batzuk jarraitu behar izan ditu, ez? Eta azkenean, nahi nukena, jarri mai gainean da hori, ez? Azkenean, herrietan eta tokitan ikusten da politika mota bat, eta gero ja estatu mailan beste auskalo zer gertatzen da. Gaurkoan egokitzen zaigu Gasteizera begira jartzea, egia da Gasteiz badela hauteskunde hauetan hiriburuetariko bat, baina argia ez dagoena, ez, zer nolako emaitzak agertu daitezkeen, egia da azkene sondeoek edo ez, EAJ-ari ematen diotela gehiengoa, baina Euskal Herria Bildu oso gertu, horre ikusteko badaude, aipatzen dituen pakto horiek ez, edo eta Euskal Herria Bilduk irazten badu, agian Elkarrekin Podemos koalizioak ere lagundu dezake hor, ez dakigu ere ez, PPk irabaziko baluke, EAJak ez, bere garaian Euskal Herria Bilduk egin zuen favore hori alderantziz egiteko prestago itzateke edo ez, Gasteizera begira zer nolako iritzia dituzue? Dena dagoela irekita, arrazoia duzu paktoak garrantzitsuak izango direla, baina zoritzarrez denok dakigu alderdi sozialistaren jarrera onaino zein izan den, eta nik ez nuke zer espero alderdi sozialistaren gatik. Ez bakarrik Gasteizen, ez Euskadiko gainontzeko udalerrietan edo Gipuzkoako batzar nagusietan, eta kontziente izan behar gara horretaz. Bai garrantzitsua dela EAJ ez irabaztea Gasteizen, baina Elkarrekin Podemos ez badago sendo, edo alderdi sozialista hirugarren indarra baldin bada, zailagoa izango da aldaketa. Eta aldaketa ez da bakarrik EH Bildu irabaztea edo Ezkerra irabaztea, baizik eta gero zenolako orekak dituzu aldaketa hori gauzatu alizateko. Ez hemen nahien importanteena izango da ze listak edo ez boto gehien lortuko dituen. Nire ustez EAJ estrategia bat izan du aurpegi ezagun bat jartzerakoan. Azkenean Artolazabal badakigu gobernuan parte zala, konsejera moduan, eta orain Gasteizen jartzea, nire ustez hori estrategia moduko bat zan, euren botoak bere ganatzeko. Baina ez dakit lortuko duten. Ze azkenean Artolazabalek behintzat gazteen artean, ez dauko simpatia handirik. Eta hori somatu ari da, kanpaina osoan, zelan saiatu zen gazteen arteko botoa bere ganatzen nahi, hori abeslari bat, nahika hori da. Horrekin, konversazio bat, edo podcast bat ateratzen, eta horrek guztiz kontrakoa lortu zauen, ze azkenean badakigu Gasteizen gaztetxean zen nolako arazoak da zen, gero errekale horrekin, badiru gauza txikia diela, baina asko garrantzi oso handia daukie auzotan, eta nire ustez Gasteiz eta edozein hiri auzotan erabakitzen da, eta hori ikusiko da. Bere artean, nire ustez EH Bilduk gazteen artean
badauko, eta Elkarrekin Podemos ere badauko garrantzia, eta hori ikusiko da, baina zuk esan duzu moduan, ez dut uste PSE-ren jarrera badakigu zelakoa izango dan, beraz saiatuko da udalan sartzen bai ala bai, eta badau AJ-rekin, ez da inporta ez, eta ez dakit aldaketa egongo danik. Espero dugu, baina ez dakit. Eta azken finean ez da garrantzitsuena botu gehien lortzen duzun ala ez. Ze Maroto bota zuten eta zerrenda boto gehien lortu zuena izan zen. Ikuspuntu horretatik ez da garrantzitsua, baina bai adieraztea boto gehiago dituzula, edo ezkerreko indar batek EAJ baino boto gehiago dituela, hori garrantzitsua da ikusteko eta islatzeko Euskadi ez dela irla bat edo ezinezkoa dela aldatzea gobernatzen duenak. Hauteskunde autonomikoei begira oso garrantzitsua da hori ikustea posible dela aldaketa. Gero, alderdi sozialistarekin, igual ez da posible izango, baina ja poliki aldatzen ari gara. Eta aipatu duzu, Artola Zabalen simpatia. Ez gazteen artean, adinduen artean ere ez dauka. Eta hori oso aintzat hartzeko modukoa da. Nik ezagutzen dut eta majua da harremanetan, baina ez du ematen. Ez du ematen, ez telebistan, ez eztabaidetan, ematen du, hori simpatiarik gabe dagoela, eta hori bozkatzeko orduan garrantzitsua da baita ere. Aipatu dituzu, auzoak auzoek pentsatzen dute, hemen zer egingo duten, non kokatuko dituzten zaborreko kontenedoreak, baina bai pentsatzen duzu, hori izango da nire alkate eta garrantzitsua da batzutan. Berezik gainera justu aipatzen dugu ez, herri, hau hiri bada, baina herrietan eta horrelakoetan badu pertsonak berak importantzia asko, eta nire ustez batzutan alderdi, baina gainetik, igertzen da, zenolako pertsona dago, eta ze hautagaia daukozun. Baina ikusiko dugu ez, azkenean, zuk esan duzu moduan, ikusi da, behar bada, izkerrak irabazten badau, hauteskundeak edo boto gehien lortzen badau, islatzen da aldaketa gertu dauela edo behintzat Gasteizen. Bai, hori da, Gasteizen gero goiz Bilbora eta hori ezin eskotzat hartzen dugu, ez? Baina behar bada, belaunaldi berriekin, igual ja ez da EAJaren hegemonia hori oso lasaitasunez bizitzen, baizik eta aldaketa bat somatzen da. Nik ikusi nahi dut gazteen botoa. Ze azken autonomikoetan gazteenen botoa oso berezia izan zen, eta Vox eta Pacma hor zeuden bere aukera nagusien artean, eta berdeak beba, eta orduan ikusi behar dugu hori nola kudeatuko dituzten alderdiek. Ze alderdi sozialista edo alderdi popularra ez daukate inolako oihartzunik gazteen artean, baina gainontzekoen artean ikusi nahi dut EAJaren emaitza gazteen artean, ze hori oso adierazgarri izango litzateke hurrengo 5 edo 10 urtei begira. Eta egia da ez, justu demografikoki ere Gasteiz hiriagian Donostia batekin, Bilbo batekin aldatuta oso ezberdina badela, eta besteak beste hiri ereduarekin ere badu lotura turismoaren inguruan galdetu dugu, hasi gara hitz egiten ez PSren bueltan, egia justu PSren korterik ez daukagula, baina tira ez, gainerako alderdiek zer iritzi duten, edo ez, nolako turismoa gura duten euren hirian. Nolabait, udalaren lan bat da ekonomia sustatzea. Kasu honetan, hiriaren ekonomia sustatzea. Eta horretarako, bi bide batzuk daude, baina guk argi daukagu egin behar dugula kulturan aldeko apostu bat. Kulturaren apostu bat, Gasteizen egin dugun apostu nabarmen bat da Izaskun Arrue kulturgunea, martxan jarriko duguna, euskararen inguruko kultur osoa han ekoizti eta erakutsiko dugula, hori da bat. Eta beste bide bat da,
nolabait, kirol ekintza importanteak ona erakartzea, ezta? Zuk aipatu duzu Ironman, urtero egiten den Gasteizen ekintza potoloa da, nazioartetik etorren duten jende asko, turra aurten oso berezia izango da, ze turra eukiko du Gasteizen etapa bat, ezta? Etapa baten irtera, hori ere nik uste dut oso, benetan, gertakizun nabarmena izango dela, ezta? Eta guk uste dut, bai kultura, bai kirola, eta, bultzatu beritugu alako ekintzak. Gasteizen badaude beste batzuk, baina horrez gain nik uste dut bultzatu beritugu, ekarri beritugu beste ekintza batzuk. Proposatu dugu biosferaren erreserba izendatzea ez bakarrik Gasteiz, baizik eta Gasteiz eta Lautadaren esati handiena. Erastun berdeari ere beste buelta bat emateko parada ekarriko luke. Gure erronka izan beharko litzateke, turistek ez pasatzea bakarrik gau bat, baizik eta 2 gau edo gehiago pasatzea, eta zentzu horretan, proposatu dugu Gozatu Gasteiz izeneko txartela bat, beherapenak izateko, tokiko komertzioan eta tokiko mugikortasun jasangarrian gastatu ahal izateko, ondarearen inguruko turismoa, Alde Zaharra oso ederra da, hiri harresitu bat da Gasteiz, eta beraz hor, zirkuito batean sar liteke, eta gero noski, gastronomia eta enologia, ez bakarri Gasteiz, baina Arabara Errioxa eta Aiaraldea oso gertu daukagunak, uste dugu hortik ere eskaintza interesgarri bat eman daitekela. Pisu turistikoen alorrean egia da, zenbait kasutan arazoren bat ikusi dela, eta EH Bildutik proposatzen duguna da, arazo horiek etorri baino lehen ere, planteatzea aldaketa minimo batzuk, eta esate baterako planteatu dugu pisu turistikoak mugatzea lehen solairuetara, ezta? Eta baita ere, uste dugu interesgarria litzatekeela saturazio puntu batzuk planteatzea Gasteizko auzo guztietan. Azkenean, kirol eta kultural festival handi hauek importanteak dira bereziki ostalaritzarako, merkataritzarako, hotelentzako, baina gu egiten dugu base kulturari eta baseko kirolara. Zergaitik, azkenean izan behar dugula gure gizarte mailan edapen hori, baina kulturalki eta ez bakarrik fijatu evento handi horien inguruan sortzen direna. Horretarako gu egiten dugu apustua da industria kreatiboak edo faktoria kreatiboak eta jendea lan egiteko artistikoki edo horrela gure desarrolloa hobetzeko. Tira, ikusi dugu jotak ekitaldi handiak esplotatzeko, apustu horretan berresten dela, gainerako alderdiek ez diote importantziarik kentzen, bai kirola eta kulturari ez, baina gehiago herrira eta auzoetara begira, agertzen ziren, hau berria ez da bere horretan. Ez, eta gainera, pentsatzen duzu, Gasteizen turismoaren eragina ez da Bilbon edo Donostian daukatena bezain kezkagarria demagun, bai? Orduan, ikusten duzu nola jendea erakarri nahi dute bai ala bai, eta gero ikusten dutenean horren arazoak justu aldrebezko proposamenak egiten dituzte, eta Gasteizen kasuan egia da bere baloreak anitzak direla, aldi batetik balore berdeak, EH Bilduk aipatu duen moduan, kultura arloan inork ez du aipatu, edo EAJak ez du aipatu Artium, eta Artiumen ez dakit zenbat diru sartu zuten, eta orain ez dute aipatzen polo atraktibo bezala, eta deigarria da ikuspuntu horretatik, baina ikusten da kultura arloan edo inguruan lor daiteken turismo sostengarria posible dela, eta ez bakarrik ekitaldiak edo ekitaldi masiboak edo EAJak proposatzen duen moduan. Baina aipatu duzunaren arira ikusi dugu, Donostian esaterako zer gertatu den, hor pisu turistikoak, azkenean azken legintzaldi honetan eneko hasi behar izan da, esaten nola utzi egingo duten alako baimenak emateari, eta tira esan bezala dirudi, esplotatu arte sistemak? Bai, hori gustatu zait, EH Bilduren zerrendakideak aipatu dagoena, arazoa izan baino lehen, neurriak proposatu. Hori egokia iruditzen zait, eta aipatu duzu moduan, Artiunek nire ustez ez dauko
nahi izan duten arrakastaik. Eta hor, bebai, hausnarketa bat behar dau. Zergaitik ez da lortu alako museo bat non superfinantziatuta dago eta bai artista garrantzitsuak etortzen diena, zergatik ez da lortu Guggenheimen Guggenheim badakigu nolakoa da, baina behintzat arrakasta handiago bat, eta ez dakit, aipatu dute asko, kirola. Bai, kirola oso garrantzitsua da, eta ebentuak, nire ustez kirola justo Gasteizen, ja badaukie, Baskonia, hor dauko kristoneko ebentuak eta jarraitzaile ugari. Baina faltan somatzen dut ezagit kontzertuak edo beste motatako kultura edo beste motako turismoa erakartzeko ekitaldiak sortzea, eta bai badago Araba Errioxa zelan sustatu nahi bat, azkenean hor dauko ardoa eta bai, behar bada bai, baina ez dakite, somatzen dute gazten artean ere, Gasteiz pixkat, arrasatuko izan da, askotan faten gare Gasteizera, eta faltan somatzen dut ekitaldiak, non gazteak ondo egon, eta kontzertuak bizi, eta ez bakarrik kontzertuak, baizik, eta zer dago interesgarria Gasteizen, zergatik jentea ez da geratzen gau bat baino gehiago, zergatik turismoa ez da erakartzen. Hor bebai hausnarketa garrantzitsua dago, eta ez dakit egingo duten ala ez. Ez dudarik ez dago behintzat Bilbon zein Gasteizen aurtengo izarraturrak izango duela. Bueno, bai, baina hori izango da aurten eta gero ikusiko dugu urrengo urteetan zer egingo dute bakarrik eta turreko dirua aipatu behar da, Artiumeko dirua aipatu behar zen moduan. Azken finean diru mordo bat sartzen duzu eta gero bai, ez du inolako arrakastarik lortzen. Eta zer egiten dugu Artiumekin, moldaketa bat edo eraberritze bat egin behar da hori arrakastatxu izateko edo horren inguruan proiektu bat sortu behar da. Gasteizen zuk aipatu duzun moduan, ekitaldi musikalak eta kontzertuak ere behar dira, baina oso famatuak dira daudenak. Horren inguruan ere desberdintasun bat lortu dezakezu Donostiarekin edo Bilborekin konparatuta. Berezitasunak ikusi behar dira, baina pentsatu behar dugu turismoaren joera, igual ez dugu hemen erabakitzen zein den, eta gaurko joera da dena ikustea eta pan, asteburu batean 3-4 hiri ikustea eta ezagutzea, eta hori ezinezkoa da, baina hori da daukagun turismo modernoa, orduan pentsatzea, hemen Gasteizen 2 egun, berezki igual asteburu batean ikusiko dute Gasteiz, Iruña, Bilbo eta Donosti. Eta geratzen, zara, baina horrela da. Ez horre aldaketak dira beharrezkoak. Eta horretaz aparte justu azken urte honetan ikamika asko egonda Arana zentroaren bueltan, zer egin zerrez hor Espainiako gobernuak proposamena bada errefuxiatuentzako zentro bat irekitzea, honek ziurrenik agian auzoan bertan direnei eragingo die gehien, proposamen ezberdinak ere herritar plataforma ezberdinek ez aurkeztu izan dituzte, izan altzegin erra duten pertsonentzako zentroat irekitzea eta bar, ikusiko dugu ea hautagaiek nola erreparatzen dioten afera honi. Ikusiko dugu ea badaukagun errefuxiatuen zentroaren inguruko bideoa. Argi dago guk uste, Euskal Herria Jeltzalekook, pentsatzen dugu badagoela migranteak jasotzeko euskal eredu bat. Eta guk euskal ereduaren alde egiten dugu inolako zalantzar gabe. Alde horretatik guk ez gaude halako makrozentroen alde. Guk uste dugu asko oso bedela kanpotik etorritako jendea laguntza behar baldin badu eta laguntza behar dute, etxebizitza txikietan kokatzea edo zentro txikiagoak. Ze askoz pertsonalizatua izango da horrela haiekiko harremana. Eta guk ez gaude makrozentroen alde. Alde batetik, onartu behar dugu, ez dela gure kompetentzia. Hori ere, estatuak bere kompetentzia doka. Baina, aldugu neurrian gu bultzatuko ditugu
zentro txikiak eta etxe bizitzak kanpotik etorritakoak jasotzeko, laguntzeko eta nolabait gure gizartera egokitzeko. Guk uste dugu polemika erabat artifiziala izan dela, alderdi batek jarri zuen, gero etorri da bakea jartzera, eta guk uste dugu behar dela alor horretan ere, eredu deszentralizatu bat eta eredu ahalik eta gertuena. Hain zuzen ere zaintzaren alorrean proposatzen dugun berdina. Atzerritarrak etorri behar badira, aldi baterako, zein aldi edo epe iraunkorrago baterako, uste dugu horiek direla integratzeko modurik hoberenak, atentzioa izatea ahalik eta personalizatuena, gertuena, eta modu atxiginean eskaintzea beraik. Guk egiten dugu balorazio txarra, baina orokorrean nola egin diren gauzez. Azkenean alderdi sozialista etortzen da eta esaten du hemen jarriko da hau eta horrela izango da. Ez dago aukerarik, ez beste alderdi politikoekin hitz egiteko, ez horrelako kontuetan lan egiten duten elkarteekin. Ongi errefuxiatuak zela beraiek nahi zuten eredua. Gu ez dugu nahi ez da. Uste dugu hobe dela eredu txikiago bat, baina horrela izan behar bada, ahalik eta hobe lan egin behar dugu jendeari aukerak emateko eta benetan denbora hori han pasa ondoren Gasteiz edo beste leku batean ondo egoteko. Garbiñek agian esaltzen zuen argen zein den lehenbiziko problema, ez egiteko modua zein den eta nola iristen den hori Gasteizera, eta horretaz aparte ere ez, gero EAJak esateko aipatzen zuen eurek migrantak hartatzeko euskal eredua defendatzen dutela, ez dakit ondo euskal eredu hori zein den edo zeren alde egiten duten. Hemen gertatzen dena da estatuko konpetentzia dela, eta azkenean etorri ziren, eta bai proposamena mahai gainean jarri zuten, eta inongo eztabaidari gabe, holako neurria hartu zuten, eta EAJak euskal ereduari buruz hitz egiten dago, ez dakigu zein dan euskal eredua, baina imaginetan dut ari dela pentsatzen alik eta gertukoena, eta integrazioa laguntzen edo errasten duen eredu bat bultzatu nahi dutela. Gero ikusiko dugu, zer egiten duten migranteekin, baina azkenean horrelako egia da, horrelako makrozentro bat auzo baten jartzea, geto bat moduan, sortzeko edo getoak sortzeko aukera hori zabaltzen dago, azkenean egon gitzan justo asamblea baten, non auzoko kideek adierazten zuten euren keskak, eta zitzien ja esaten holako komentario arrazista batzuk, eta hori azkenean igertzen da, baliteke behar bada esaten dizute, holako migranteen zentro bat ireki behar dute zure etxe parian. Eta baliteke hainbeste bulo eta hainbeste fake news irakurrita edo entzuterakoan behar bada beldurra sortzea, eta ni nahiko nuke pertsona horiei esatea eta saiatu gitzen eurei esplikatzea, migranteak ez diela delinkuenteak, eta azkenean horrelako makrozentro bat edo zentro handi bat jartzen baldin badozu eta eurek euren artean bakarrik erlazionatzen badia eta auzokideek alde batera jartzen badira, hor dago arazoa, behar bada guztien artean eredu integratzaile bat sortzen baldin bada, komuniko litzateke, Irunen ikusi da, zenbat eta zenbat voluntario da, zerrikoak non pertsona horiei laguntzen die, eta eurekin erabateko bastakit gauzak egiten dituzte, oinatin bebai, etxe txiki bat dago, non migranteak heltzen dira, eta herrikoekin hortu bat daukie, eta eventuak egiten dituzte eurekin, halako gauzak gehiago komuniko litzateke, baina azkenean estatuko kompetentzia da, eta estatuan erabakitzen den gauza da. Egia da eredu ezberdinak egon daitezkela alaren Gipuzkoarekin, Bizkaiarekin alderatuta egia da Gasteizen edo justu Gasteizen aian hiriburuan eskuineko alderdiek ere bautela pisu handiagoa bestetan, baino ez izan PP batek esaterako berazalako gaiak tratatzerako orduan agian zentu zaritzeko abadela. Bai, eta alderdien arteko polemikaren ondorio kezkagarriena da justu hori. Da gero arrazismoa sortzen dela horren ondorioz.
Orduan, horrezegatik oso adi egon behar gara eta oso arduratsu izan behar dira alderdiak pentsatzen gai honetan polemikak beti direla elikagai ultraeskuinarentzat. Hori alde batetik. Gero, eredu deszentralizatuak eta pertsonalizatuak noski denok pentsatzen dugu onenak direla, baina kantitateen arabera. 100 pertsona baldin badira, ondo, baina 5.000 pertsona baldin badira, igual ez da posible. Orduan, niretzat interesgarria da, Elkarrekin Podemoseko hautagaiak esan duena da, nortzuk dakite hobeto nola egin eta zer egin kantitateak handiegiak baldin badira. Hori, migranteekin lan egiten duten elkarteek, haiek dakite nola egin duten Lesbosen edo igual horiek ez dira ereduak, baina ereduak izango dira daukagun egoera, eta daukagun egoera gaurkoa igual ez da 2 urtei begira daukaguna klima larrialdiarekin Afrikatik datorren jende kopurua handitze asko eta asko handitzen baldin bada. Orduan, bai, kompetentziak estatukoak dira, baina hemengoak edo hangoak kompetentziak izan behar dira jendearen bizitza hobetzeko. Ez bakarrik auzokoen, baita ere, baina auzokoen eta migranteen bizitzak hobetzeko. Bai, ez, azken finean, hainbat gatazkan gertatzen dena, badago jendea ez, alakoetan lanan eta administrazioek edo agintariek erabakitzen dute ez, euren kabuz bidea egita ez, eta kasu honetan horixe ez, elkartekin hitz egin baino lehen ez, ja bazegoen marlaska esaten, gaina oker ez banabil edo oker ez banaiz akoratzen esaten nola, errefuxiatuak gainera ez zirela ez dakitez, Afrikatik edo etorritakoak, baizik eta Ukrainakoak edo izango zirela. Bai, hori esaten dute ez, hori bai arrazismoa da, migrante, lehenengo mailako migranteak eta bigarren mailako migranteak ez. Bai, bueno, olako zentro bat egin behar zuten, ez zekiten nun, eta justo Gasteizeko zentro horretan erabaki zuten, ez? Baina ikusi behar da, zen olako neurriak hartzen dituzten, eta zen olako... Bueno, lehenik eta behin nire ustez dena auzokidei esplikatu behar zaie, eta egia da, esan duzu moduan, ez? Da zela diskurtso batzuk non errazten dute alako arrazismoa sustatzea, ez? Eta hori bai, kontuan eduki behar izan dute, ez? Bueno, nire ustez hemen Euskal Herriko alderdiek bat datoz, non esan ez, migranteen integrazioa errestatu behar dela, eta egia da, elkarteek oso lan garrantzitsua egiten dute horri buruz, eta euren iritzia jakin eta kontuan hartzea nire ustez fundamentala da, ez? Baina ikusiko dugu zenolako estrategia hartzen duten Espainia mailan, eta ikusiko dugu beste zentroari ustez Melinan dago, eta bertan badakigu ze egoera latzak izaten dituzten migranteak, ez? Espero dut, eurekin konparauta, hemen saiatzia geroz eta hobeago egotea, baina hemen ikusten dugu Frantziako muga zelan izan den, orain polizien fronterak, poliziak kendu izan dute, ze azkenean zenolako zailtasunak esaten zituzten eta zenbat eriotzik izan dugun Bidasoa ibaian, ez? Baina oso egoera latz izan dute hemen migranteak, bai hemen geratu nahi dienak eta bai hemendik pasatzen diesenak beste leku batera joateko, ez? Eta bestelako gai bati helduta, ez, garraioari erreparatuta ia da Gasteizen, garraioaren ertz guztiekin zerbait izan dela, izan tranbia, ez dakitez, bidegorriak direla, bestea, baina bai gaurkoan abiadura handiko trenari helduko diogu izan ere, urtaran ere agertu zitzaigun, sarre Macronekin berarekin, ez, ikusi genuen hor zernolako ikamikak, hor kontua batez ere hiriburuetan bada, ez, estazioen bueltakoan, ikuste ezagun abiadura handiko trenaz, eta azken urteetan behintzatez, diskurtza izan dira atzeratzen ari dela, ja ez dela inoren errua, baizik eta ez dakigun horrena, beraz, zer dioten. Hori da, ez da. Beitu, bereziki guk bultzatu egiten dugu, gobernu taldeak bultzatu egiten du lurperatzea, nolabait, abiadura handiko trenaren Gasteizen lurperatu behar dela. Eta 3 kilometro eta piko, 3 kilometro eta 600 metro, libre geratuko dira. Eta lurzoru horietan ikuste dut
hiri berri bat sortu behar dugula. Alde batetik, hiriaren, ezagutzen bat epezo Gasteiz, hiriaren zentroa geratuko litzateke libre, eta hor, printzipioz ezin da eraikin asko egin, ze ezkefinean behetik joango da nolabait trenbidea, ez da? Baina bai egongo da leku asko, bereziki leku berde batzuk bultzatzeko, egiteko eta jendea disfrutatzeko. Ez da nik uste dut, hiri berri bat sortuko dela nolabait abiadura handiko trenaren lurperatzearen ondorioz. Beraz gu lurperatzearen aldekoak garala, baina ez lurperatze partzial baten aldekoak. Orain planteatuta dagoen bezala, Salburua eta Zabalganako auzotarrei, 50.000 auzotar baino gehiago direla, agindu zitzaien urtetan eta urtetan lurperatuko zitzaiela trena beraien etxeen ondotik, eta orain ez da beteko. Beraz guk uste dugu hori egin beharko litzatekeela. Eta horrekin lotuta, uste dugu ez dela egin behar plataforma berri bat abiadura handiko trenarentzat paraleloa izango dena gaur egun dagoen trenarekiko. Uste dugu logikoena litzatekeela gaur egun jada existitzen den trenbidea modernizatzea. Geltokietan egin behar da inbertsio bat. Uste dugu berritu egin behar direla. Eta hain zuzen ere, Salburua eta Zabalganan lurperatzea proposatzen dugu eta baita ere auzo bakoitzean geltoki berri bat ezartzea gaur egun dagoen trenbidea modernizatuz. Eta horrez gain, modernizatuko balitze gaur egun dagoen trena, uste dugu baita ere geltoki bat kokatu litekela Jundizko mendebaldean. Gaur egun ja geltoki bat dago, baina bakarrik da merkantzietarako, eta uste dugu zukutu egin beharko litzatekeela eta baita ere bidaiarientzako bihurtu geltoki hori. Oraindik ikusi behar dugu trena heltzen bada ala ez. 26 urte daramatzagu entzuten abiadura handiko trena Gasteizera helduko dela. Eta momentuz ez dugu inork ikusi. Leku hori, lur hori ondo moldatu beharko dugu, alde berdeak izateko, etxe bizitzak, baina azkenean hori aurrera doazen momentuan egin beharko genuke. Lurperapenarekin kezkatzen gaituena da Salburua eta Zabalgana. Azkenean horretan ez da lurperapenarik egongo, eta gu ikusten dugu han arazo larri bat egongo dela zaratarekin, vibrazioarekin, eta horregatik beti esan dugu lurperapena egin beharko gelukela Gasteiz osoan. Azkenean beti gertatzen zaigu, berti begiratzen dugula hirigunera, baina ez beste auzoei. Hemen lehenbiziko puntua hori, ez? Ikusi beharko da noiz iristen den, berez iritsi ingo da noiz ez, baina ez dakigu, ez? Hainbeste urte igaroko diren, gertuago izango den, ala zer, baina tira hor badira proposamenak, ez? Hirigunetara nola iritsi, dena ez dakit nola erreparatzen diozuen auzioni. Bueno, a ber, inork ez daki noiz iritsiko den, bai, baina oso bitzikeria izango da, baina ikustea EAJaren arduraduranaren lotura, bai, azpiegiturak eta porlana beti. Hiri berri bat sortuko dugu eta ja pentsatzen ari dira nola birkalifikatuko dituzte lurzoruak eraikitzeko, ezta? Eta alde batetik pentsatu behar dute, lurperatzen baldin bada, azpiegitura lurperatzen baldin bada, abiadura handiko trenaren eragin kaltegarriak zeintzuk diren, eta horrezegatik lurperatu behar da osotik, eta ez bakarrik erdigunean han eraikitzeko eta gainontzeko lekuetan batek daki zer gertatuko den, eta gero, moldaketa horiek egiteko orduan, pentsatu behar dute, fizikalitatea zen olakoa izango da, hori askatzen duzun leku horretan, eta ez bakarrik etxe bizitzak eraikitzeko, baizik eta gune berdeak, eta moldaketak izan behar direla, ikusita baita ere, eta gai horretan EH Bilduko arduradunari, hautagaiari arrazoia ematen diot, jendearen mugikortasuna hirian, ez dela abiadura handiko trena, baizik eta betiko trena, eta betiko azpiegiturak, eta autobusak, eta barrak. Orduan, pentsatu behar dugu ez bakarrik abiadura handiko trena nondik sartuko den eta nondik irtengo den, baizik eta betiko trena nola hobetu behar dugun.
Bestela agian olako batan iritsiko gara Bilbotik Gasteizera 5 minutuan, eta Gasteizko alde batetik bestera orduak ere beharko ditugu. Egia da, edo nola ere ez, hau iristen denean hirietako paisaia bera bai aldatuko dela kontua da ez, nola eta nori eragingo dion horrek. Bai, oposizioko alderdiak oso argi adierazti dute, hasiera batean dana izan bazen lurperatuta, orain bi auzo geratu behar dira lurperatu barik, hortaz ikusiko da zenolako galtea eragiten zaie hainbeste eta hainbeste pertsona bizi diesen justo auzo horietan, ze oso auzo handiak dira, ez? Eta azkenean, bai, egia da, oraingo trena, ez dakite Gasteizekoa ez dala egokiena, eta asko betu behar da, eta ikusiko da, ni askotan faten nintzen Gasteizetik Madrilera, ze bertan ikasten nauen, eta trena erabiltzea, ezin zan, asko merezitzen zaizu autobusen fatea, eta ikusten da zenbat eta zenbat ordu tardatzen dagoen, eta nire ustez, ez dakit, ezin da erabili dagoen infrastruktura horrelako abiadorako tren bat sortzeko, ez dakit, ez naz ingenierea, baina hainbeste eta hainbeste infrastruktura berriak sortzia, ez dakit zer on dakar gizarteari, eukitzen dugunak edo daukugunak ez baditugu erabiltzen eta ez badugu hobetzen, ez? Eta azkenean hori da nire ustez debatea eta garrantzitsua orain ikusiko da zelan lurperatzen duten, eta ez bakarrik Gasteizen, Bilbon ere berdina egin nahi dutelako, ez? Eta ikusiko da. Justu garai hauetan alderdi guztiak hitz egiten dute ingurumena zaintzea, eta guztietaz, baina egia da honek etalka egiten dutela. Esaten diaten ez hemen utzi behar dugu sola saldia, eskerrik asko bi gaur gurekin izatearren. Jarraituko ditugu gai hauek gertutik ez, zer erabaki hartzen diren, eta baita ere hauteskundetako emaitzak. Eta horixe, eskerrik asko biei, eta orain jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara.